Proiektu bati ekitea, ideia batean sinistea eta ausartzea da. Oarsoaldean, aurten 33 ekintzaileren bide lagun izan gara. Hemen aurkezten dizkizugu horietako batzuk. Nire ikasketak bukatu nituenetik zentro batean egondu naiz lanean, baina, bizitzaren egoerengatik, hangoa uztea erabaki nuen, eta nire koinatuarekin hitz egiten eta familiarekin ideia hau atera zen, lokala geneukan. Nik Oarsoaldera jo nun proiektu hasi aurretik, baina justu hasteko prozesu horretan ez. Azkenean banekien kontsulta irekin nahi nula, eta askotan enekin oso ondo nola egin behar nituen lehenengo pausoiek. Proiektu guzti hau aterrizatzen eta forma ematen lagundu zidaten. Bideragarri izateko nola lan egin behar dut, zenbat lan egin behar dut, ze diru laguntza dauden, ze laguntza jaso alditugun bai udaletik, garapen agentzietatik edo diputaziotik. Beste ekintzaileekin ere harremanak egiteko balio du. Ilustrazio aldetik super ondo, ona naiz, ilusio pila handikan, baina gero ere badago lan talde politika bat laguntzen digula ere ikusten benetan errealitate bat izan alden edo ez. Nire beldurrola ondiena egiten dezun inbertsioa da. Jende nahikoa edukiko tenuen edo ez hori duetako bat zen, eta gaur egun ere bada. Baina behintzat hasierako pauso horiek emanda eta gauzak martxan jarrita, beste modu batera ikusten dituzu gauzak. Hasieran dagoen pertsona bateri esango nioke ilusioa edukiez gero aurrera jarraitzeko, laguntza eskatzeko, hortarako zaudetela. Asko laguntzen dezutela, lana dela, baina azkenean gero eskertzen dela jakiteko realki nun zauden. Oarsoaldean, ametsak bultzatzen jarraitzen dugu. Zuk ere proiektu bat ekin nahi badiozu, hemen gaude zu laguntzeko.